Jarduketa horrek aukera emango du azpiegitura horren segurtasuna bermatzeko, hobetzeko, izan ere errepide horretan egunero 35 mila ibilgailu ibiltzen dira bataz beste, horien artean gainera kamioiak. Obrak udan hasiko dira, aurreikuspenen arabera, eta Gipuzkoarreko oso ondo baloratzen dute inkesta guztietan Gipuzkoako errepiden mantenua eta konservazioa, eta atzo ibilgailu astuentzako abian jarri zen bidesaria horri ere esker, baliabide gehiago izango ditugu azpiegiturak Gipuzkoako errepideak azpiegiturak hobetzeko eta mota horretako ibilgailuen zirkulazioan ondorio hoiei ere aurre egiteko, gure lurraldea igarobidea baita behin baino gehiagotan aipatzen dugun bezala.